Zer moduz? Ondo, datzu? Oso ondo. Zure izena? Marina? Marina? Bai. Ni zuaitz. Zugait? Urte askotako? Bardin? Marina? Bai. Marina, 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 contigo me quiero casar. Contigo me quiero casar. Bai. Jende askok esan dizu hori, Marina? Batzuk? Bai? Bai. Contigo me quiero casar. Bai. Da zuk baietz esan duzu sekula? Bai. Zenbat aldiz? Baten? Baten. Bai. Nahikoa. Dano bizu bera, lehenengo eta kabu. Nahikoa. Baten, listo. Listo. Marina, Bai. muruetan bizi zera? Ez, mundekan. Mundakan? Bai. Nazeiten duzu muruetan ba? Muruetan etorten naz lora pile. Loren bila muruetara? Muruetara. Zer dago, lorate egin bat edo? Lorategi ja ideala da bor. Ah, bai? Da die, ni oso politzak. Ta, lorak asko gustatzen zizkizu? Asko, ni berbata da etxetate. Berba? Hombre, Ta hori? hori barantxe, guze bizizetilako. Abizizia dia. Claro, Horregatik berbain berzai. berbain bidako je. Ta zemat eta berbari jau harina guazten die. Ah, bai? Claro, Ta, haueri adibidez, ze esango diogu hauei? lehenengo egunon, Lorei? lorari. Ordan, haueri irenik esango diot egunon? Bai, Egunon, Lore. egunon. Ze politzetzari. Ze politxa zari. Bai. Bale. Ta, hemen zertan zeunden ba? Men autobus eritxauten mundekarako? Autobus eitxaroten mundakara bueltatzeko. Bale, ba, jarriko gara nahi usu, itxen gu. Elegante holako mutil bate, gazte batean nordau ba. Osa, posi zaude? Ni posik. Nire, bai. Gabera arte gure batzu berton negoen bebardein doz. Elkarrekin? Bai, elegante. Osa, autobusa pasatzen bada? Pasa dizela. Pasa dizela. Gu hemen ondo gaude. Elegante. Elegante. Marina, Esan, hilia daukazu elegante. guzteiten datu. Bai, kolorea daukazu hilean. Bai. Gorria. Gorriz eta beltza. Pelukeria asuntoa eta asko gustatzen zaizu edo? Ni izen egin naz, pelukeri. Zu pelukera izan zara? Bai. Bai? Bai. 17 urtea, ez jun etxen Barcelonara titulu etat. Titulu ateratzera Barcelonara? Barcelonara. Diplomi dakot, L'Oreal. L'Oreal? Diploma pelukeria L'Oreal. Bai. Ta ze irutzen zaizu nere hilia? Nik artez eta esateta igauzek, zuruli ez dut usteta. Eskatze gustatzen nire? Ez, aplastata dakotzu kalabazilez. Ez deformabatu gamomia. Uliri momidako beste aire bat. Ta, ni zer dauka ba, ez dauka? Zuk aplastata dakotzu platuxilez dakotzu aplastata. Plastauta? Bai. Baina, hau moda da, moda... Ez, hori ez da motila modie. Hasta lau? Ez dinotuta lako tupeaz, ez. Baina tupetsua lan apurbego jen, honek atzerantza. Hiliari airea eman berzai. Aixie momidako, beste erabat. Baina, hau moda da, moda... Ez, hori ez da motila modie. Hasta lau? Ez. Euskaldunen modi ez da hau? Euskaldunek gude bine mintzen dabe eta beti dauz ondo. Hori ez da modi. Hau ez da modia? Ez. Hau moda Manchester. Ez da. Zuk aplastata dakotzu platuxilez dakotzu aplastata. Plastauta? Bai. Da. Zuk zerbait egin dezakezu, ni jartzeko modan? Guzu aprobadien. Zer lan ingo dugu baina? Ba, ni boltzan beti biltzen do generu ondo mitzeko uli. Bai? Bai. Genero daukazu, hili ondo biltzeko? Bai. Guzu etxia? Bai? Egon geldi, tranquile. Ze, onguantik imibitai, ze oin dana daue. Arrazoia. Deja. Marina, moderno, Moderno. Ia. Zelan doia? Bueno, hola intzitziko. Moderno. Beste erabatako zu, hombre, por Dios. Masajeta guztia, Tak, ojo, Bondakako Marina, titulu de pelukeria L'Oreal daukana. Hola ondo? Guapísimo zauz. Oin bisok, moderno. Modernísimo. Orain bai. Albunerun da dana, neska dana begide. Uste oso? Hombre, por Dios. Bai? Hombre. Ez ukutu. Azguri bako zubez, Ez ukitu. Ez da, Egun guztian. egun guztitzen. Muru eta inguruko jendea jakin dezala. Marina topatzen baduzue bankuan, eta hilia espadaukazu ondo, Marinak... Ensegide emingo tuti ondo dan hori. Ensegida Marinak... Engo arreglu. Claro. Eta punto. Punto. Marina, bazkerrik asko. Hola uste oso exito eukiko dela, exito. Zuk ezito, holan ez tala be bai. Bai?
Dakotzune edadiaz da, dakotzune zeraz, gorputzeaz. Hombre, por Dios. Hola, pixka gana. Horrela, Bolan da, purbete aldia. aldia, moderno, aldia. Bai. Marina, autobus itxarengo du, Bai, zurekin gelituko naiz. bale ba. Pasatu arte. Eskerrik asko. Marina, Marina, Marina. Contigo me quiero. Marina, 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 bihotzez maite zaitut, hilea moderno orrazteko, oberena zarazu. Marina ez datorri, mundakan dao, gu ikusten telebistatik beraz, Marinari musu hondi bat bidaliko jot eta txalo bat zuen txalua, hain maja izateatik. Munduetara lorak erostera etortzen da, eta han harrapatu naban autobusa itxaroten. Oso simpatika da, Marina, ikusiko zenuten oso simpatika. Aurrian lora bat baldin badauka, hitz egin egiten dio. Aurrean zuhaitz bat baldin badaukare, hitz egin egiten dio. Diferentzia da, lorari ura botatzen diola, zuhaitzari gomina. Baina, hala eta guztiz, bai lorari ura botata eta neri gomina botata, biok ere 3 zentimetro azten gera. Ikusi dozue. Oso elegante jarri ninduen Marinak, Marina ikusten ongo zara, oso elegante jarri ninduzun hilak gora begira, baina segiduan jeitsin ditun eta gominak endunun ze muruetatik pasioan nijoala, jendeak zuhaitz beharrean espinete deitzen zian, espinete. Amaitzeko, muru eta roi, igual etzen ekiten, eta gaur jakin dozue, baina esango dizuet argi eta garbi. Muruetan hile apaindegi berri bat daukazue. Pelukeria Marina, mundakarako bidea, egurrezko bankua, sin numero, 58.394 murueta. Marina, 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 bihotzez maite zaitut. Eskerrik asko!